UEU eta Navarraldeko kide, eta gaur egun Euskal Wikipedian lanian ari dena buru belarri, kasi? Bueno, hori eta beste lan batzuten, ez du deskantsoan dirikatzen, izuna. Eta, bueno, aurreko astean, utzi genuen, egin genuen lehenbiziko saioa, aurtengo gaia da goi erdiago. Erromaren ondoratzetik, Iruñako erresumaren sorrera. Eta Jokin Lantzen itzaldi zuzen izan zen Erromaren azken garaiak, Erromaren pixka errepaso bat, azken garaietan pixkoa gehiago fijatuz, eta ondoko mendietan. Eta orain kronologikoki segide ematen diogu. Segide ematen diogu, alde batetik, Baskoniako dukerria, Akitania Baskoniako dukerri bikoitza esango duke. Hor, nik uste gure historian utza handi bat badela hor, ez dugu ezagutzen, Iruñako erresumari buruz eta bada informazio gehiago, jakintza gehiago eta, baina hau bastante utzia dugu, bastante ez ezaguna da partea, eta bere biziko importantzia dugu, nolabait, Iruñako erresumaren aurrekari bat da. Baskoniako dukerriaren aurrekari bat, aipatu zuen Jokinek aurreko hastean nola Erromaren azken mendetan, Azparneko harriak nola adierazten duen egon zela eskari bat Erromari zuzendua, noen popularia, edo ondoren, gutxi asko, Baskoniako dukerriarekin enkajatzen duen lurralde puska, nola baitesako Pirineoak, Garonne ibaia eta Kantauri itsasoak mugatzen duen lurralde zabal hori, gainerako galiatik bereizteko. Horrek Jokinek berak esan zuenez, aditzera ematen du, edo aditzera eman dezake nolabait bazela kontzientzia bat, ez? Lurralde hortan bizi zirenen aldetik, beraiek ezberdinak zirela eta nolabait bere gaintasun bat edo errekonozimendu bat eskatzen zuten. Eta lurralde horretan, ondoren hurrengo mendetan finkatzen da Baskoniako dukerria. Ikusiko dugu, Iñakik esplikatuko dugu, nola sortzen den, pixko bere bilakaera, guzti hori. Baskoniako dukerria batez ere Pirinioetatik iparraldera funtsatzen da, baina hegoaldean ere bere karga eta bere eragine izan zuen. Eta, besterik gabe, Iñaki ikusten digu izan. Mi esker da nahi etortzearen eta bereziki olako egun eguzkitsuan eta gogoa ematen du kanpoan egotea eta pintxo eta zerbeza bateaten eta zuek hemen zaudete eta horregatik estimatu bat. Eta zuei bereziki baita ere talai hau eskaintzeagatik, mi esker bihotzez. Hau da, aspalditik daramadan eskuartean, daramadan gai bat da, eta pixkat, azken batean, gure historiaren oinarri epistemologiko batzuk jartzen ditulako geroko beste gertakari batzuk azaltzeko eta ulertzeko, ezta? Orduan, badago gogoeta bat, gure historiaren oinarrien gainean eta horrek eramazidan azken batean, pixkat gai hau garatzea, hor badaukazue liburu horretan, 2016an Udako Euskal Unibertsitatearekin atera nuena, euskaraz, beraz, eta euskaldunak eta kronologia irautza Akitania eta Baskonian barrean. Azteko badago baita ere olako konfusio bat, izen horien inguruan, Akitania, zer da Akitania eta zer da Baskonia, eta, pixkat ere argi pixka bat ekartzera horren inguruan. Hau orduan, hasi nintzen lantzen, Londresen nengoela, orduan euskara irakasle, gero baita ere estatu batuetan, jarraitu nuen, euskara irakasle, baita ere, Stanford Unibertsitatean, eta gero itzuli nintzen eta hemen txebukatu nuen. Iruditzen zaidan borroitza handia zegoela Espainia iturriekiko eta horrek berak markatu egiten duela historiografia. Orduan nahi nuen pixkat aldendu eta nolabait ere ordu arte erabiltzen zian iturriak ikusi nuen bazeudela. Iturriak, bigarren mailako iturriak, alegia, jada ikerketak edo, nolabait ere eginda bazeudenak, ez lehen mailako iturriak ez eginda, bigarren mailako iturriak, eta bazeudela baita ere, nolabait ere, esploratu ingeles literatura zientifikoa. Baita, frantsesekoan gutxiago, porque baita ere hortik edan egiten dugu, baina baita ere bazegoela literatura zientifikoan, historiografian, zeudela iturri batzuk oraindik gutxi landuak edo kasu gutxi egiten zitzaidan. Hortik eta zitzaidan, nolabait ere hau egiteko gogoa, eta nahi duenak ere duela 2022an
izan historiari euskaldunen topaketak, Udako Euskal Unibertsitateak antolatuta, eta nik hor 20 horrialeko gogoeta bat egin nuen gaur egungo euskal historiografiaz. Badokadalako kezka, gauzak nola bideratzen ari diran, eta hor pixkat landu egiten da. Hor gaizki ikusiko duzue, baina, hori izan izateke esteka, UEU argitaletxea liburuak euskaldunak eta kronologia iraultza Akitania eta Baskonian barrena. Hori bai konprobatu dut eta eskatzen dizu zure izena, erabiltzaile izena izatea, eta orain berritu dute Udako Euskal Unibertsitateko webgune nagusia eta eskatzen du zure erabiltzaile izena izatea, baina besterik ez. Bestalde, gogoeta bat hor dago, baita ere aurkitu daiteke hori da liburua erosteko, hori da. Liburua nahi duenak erosi, agortuta dago, baina, nik hemen bizpailu gale ditut eta gogoa duenak ero, iruditzen bali mazaio, ala ere ez nahiziola oso astuna izan eta gogoa piztu zaiola, oso hori zango bi eta 10 eurotan saltzen ditut, bi ale bakarrik. Bestela, jodarko du, horretara UEU horri ikusten dutzuena, Euskalduna Kronologia iraultza, eta hor PDF bitartez jaitsi dezake ezer pagatu gabe, zeian eskatalogatuta dago. Kondairan hor nire gogoeta hori aurkituko duzue. Piskat euskal historiografiaren momentu honetaz, baditut kezka asko. Eta hor daude, ez naiz gehiago zabalduko honekin, bastante txapa bota dizuet honekin, eta piskat gaiari helduko diot. Piskat utzi genuen tokitik, lehenago utzi genuen tokian, alegia Jokin Lantzek eman zuen Itzalia eta piskat landu zuen nola erromatar imperioa, horren amaieran edo zer gertatzen ari zen une horretan, eta badu une erabakigarri bat, hori da Azparneko harrian jartzen zuena, Jonek ondo esan bezala, eta oso bitxia da, hor jartzen du, nahi dutela banatu. Julio Faro Barozak pixkat hori landu zuen gehiago, okerez banabil esan zuen baitare, nahi zutela zerbitzu militarra aparte egin, zera desberdinetan eta horako zerbitzu militarra gara hartan egiten zituzten deialdiak, nola baitere Erromako imperioaren barruan imperioari zerbitzatzeko. Eta hori hartuko dugu orduan abia puntu. Jonek eskatu zidan, pixka garatzeko gaia nola baitere Baskoniako dukerriaren hasieratik, eta pixkatako luzatu dut hasieran buruan nerabilen programa edo pixka luzatu dut, eta hori da garatuko dudana. Bi simbolo, pixka gurutzea Frankoek erabiltzen zutena, eta gero bestalde, pixka gero hemen asko erabili izan den Nafarroaren ikur bat, herri askotako armarrietan agertu egiten dena, eta hori da 8 puntako izarra, behar bada diot, harremana duela geroko Nafarroako armarriarekin. Orduan hori hartuko dugu abia puntu, jarri ditut hor bi fetxa, alde batetik 2-8-4, ez Azparneko harria ordukoa dalako, baizik eta Diokleziano orduan helduzelako Erromako imperadore izatera, orduan berak egin zuen tetrarkia edo lau zatitan edo banatu izateko eraginkorragoa imperioaren kudeaketa, eta orduan gertatzen da antza denez, banaketa hori bi galoetatik edo bereiztea. Eta sortzen da Akitanian olako bereizketa bat. Sortzen dira, aipatzen dira 9 herriak. Momentu batzuetan 12 direla esaten da, gero berriro 9 herriak, Noven Populania, ez? Orduan da, Akitania, Noven Populana, gero baitare batzuetan, Noven Populania esaten zaiona. Eta hori da Akitanian zati bat, gero bat zegoen, Akitania segunda eta Akitania tertia. Eta Akitania primera, bai. Hau izango izateke Akitania tertia. Baina, Akitania tertia honi gehiago dituko zaio hola. Akitania Noven Populana edo Noven Populana. Eta hau da, laburki esateko, da Garonatik Pirineora dagoen lurralde hori osoa. Hori izango izateke Akitania Noven Populana. Gero, badaukago beste fetxa bat, 6x6 hori, 626, horrek markatzen du beste fetxa bat. Ordutik ara, ez da aipatzen gehiago Noven Populania, baizik eta Baskonia. 6x6.
Orduan, 6-6 horretan egon zen errebolta bat, Auskin, Os, gaur egun Gaskoinian dagoen horretan, eta bertako apezpikua jarri ziren Baskoien alde. Eta hor, momentu horretan hasten da aipatzen Baskonia. Bueno, orduan, hau izan izateke, noen Populania, 600 urte inguruan edo, orduan hor baditugu, goiko hori pixkat, gaurko geografia ezagutzen bali badugu, antza edo tankera hartuko diogu hori dela gaur egungo Gaskoinia edo, alegia, Garona ibaitik bera geratzen dean zati hori guztia, eta hor daude hainbat herri. Momentu askotan bederatzi aipatzen dira, baina beste batzuetan 12 eta abar, ez? Hori Jokin Lantzek azaldu zuen, ezakigula hori dira erromataren komenientziarako eta administraziorako komenigarriak ziren bereizketa batzuk, baina, segurazki bazuen zerikusi handia momentu horretan bertan ziren herriekin. Herri bakoitzak zeukan hiriburu bat, eta hiriburu horrek batzuetan hartzen zuen herri horren izena. Adibidez, Tarbes, frantziakoa, hori Tarbelitik ero etorriko litzateke, Tarbeliak, herri hori. Barkatu, hori ez beste, hori izan litzateke Bigorran ez. Tarbea, baina hor dakago, berba aturrirekin, zetartur hauek baiti dakate errori daka zerikusia ibaiekin, aturrirekin izango duke zerikusia. Eta gero daude, Benearni, gero Biarno izena eman du, eta gero daude Bigorra, gero beste eskualde hori. Eta... Iluronensis Oloron. Iluronensis hori, Oloron, eta gero beste momentu batean agertuko da Sibulates baita inguru horretan, gero Zuberoa eman zuela izenez. Auski daude baita ere hor, eta hor baita ere gaur egungo gero herri hori euskeraz geratu dana nola edo ala heldu dana gure gana, Auski, baina gaur egun frantsesez eta Os erabiltzen dana Auts edo. Eta gero, hor puntan beti mugan beti dago Bordele. Latinez Burdigala, eta gero horren aztarna utzi dugu euskaraz ala baliatzen zelako Bordele. Orduan, baina beti dago, ez dago erabat sartuta, baina ez erabat kanpoan. Geroko hurrengo mendeetako dinamiketan ikusiko dugun bezala. Orduan, beti izan du garrantzia, bai Bordelek eta gero bestaldea Tolosa, hau da ez da Tolosa hemengoa, baizik eta Tolosa Garonakoa, Tolosa Occitania edo deitzen da hori. Eta horiek, bi hiri horiek nolabait ere, bai badute, dira nolabait ere Baskoniaren atalia edo. Orduan, ikusten dugu geografia horrekoa. Hemen, aurreko aipatu bezala, mugak dira gutxi gora berakoak. Gero, komenientziaz, historiografia frantsesari edo espainolari, azkenean, askotan, absurdoraino eramaten dira, absurdoraino eramaten dira, mugak agertzen dalarik baita ere, Luzaide eta dana, 6. mendean, mendeko mapetan, eta agertzen da forma horrekin, gaur egun formarekin. Hori da, 15. mendekoa da, hasi zenean perfilatzen hori, 15. mendean, baina, holako gauzak ikusten dira. Orduan hau gutxi gora berakoa izango litzateke, normalean bastan gehiago jotzen du baita ere, nola baita ere iparraldera edo hor sartua egoteko. Baina, gero, hemen egongo litzateke, hemen jartzen du Baskonia, Pirineos hegoaldera, baina ez dakigu hori oso ondo zer dagoen, kontua da, gero, goiko horri hasiko zaiola 6-2-6 fetxa horretatik aurrera ja, Baskonia ere deitzen. Eta beko hau ere, Baskonia, Guaskonia, bi letrak eta badago fluktuazio bat edo hor, eta alternantzia bat. Eta, hori aurreko unean aipatu zuen, eta nik hortik hartuko dut, izan zirela 6. mende bukaeran, olako bapatean, bagaudak aipatzen dira, bagauda da mugimendu, herri mugimendu bat, baina armatua, ibilizala 4. mendean, 5. mendean, uste dut 6. mende hasiera arte behar bada, eta, dokumentuetan agertzen dela, nolabait ere, arpilatzeak egiten zituztela, eraso egiten zietela, hirietan,
baita ere lurjabe handiei eraso egiten zietela. Horrek eman du olako bibliografia bat edo literatura bat sortu du horren inguruan hipotesiak botaz hauek nortzuk ziren, haude hauek, oso zabalduta zeuden gainera. Esan dezagun Frantzian, gaur egungo Frantzian, Auvernia edo ezakite Garroraz bestaldean baita ere, baina Ebro inguruan eta Pirineoen inguruaren bueltan asko ibiltzen zirenak. Orduan, pentsa daiteke garai hartako baskoiak zirela, baina pentsa daiteke ez dago oso seguru, askotan esan izan da, errebolta, klase erreboltak edo pozik zeuden jendea elkartu inzala, armekin, eta baina, orduan, kontua da, ordu arte baskoiak aipatzen dirala, bakarrik zatitxo baten inguruan, bakizue Iruleneko eskua, eta hor, nolabait ere, Erroma klasikoaren barruan, zegoen Baskonia delako bat, gero zeuden, Mendebaldeko beste olako tribu batzuk, eta hola, eta batez ere izango izateke Baskonia hori, gaur egungo Nafarroaren antzekoa. Diot antzekoa ez da zehatza, baina, seigarren mendetik aurrera, batean agertzen dira, garai bateko Baskonia nahiko lasaia agertzen da, seigarren mendean, 583 edo 581 uste dut, ja, bisigodoak ari direla erasoka, zean, gaur egungo Euskal Herria erdialdean edo, Gasteiz eta Iruña ardatza pixkat egualdera dago. Eta sortzen dute hiri bat, gaur egungo Gasteiz izan daitekena, baina segun ez dagona, hor dago baita ere Beleia, Iruña Beleia, oso importantea dana baita ere, eta hori oraindik aztertzeke dago izugarri pila, eta horrek ere aterako ditu hainbat eta hainbat, ze garai hartan aipatzen da Beleia Alabensis, aipatzen dira oraindik garrantzia zutenak eta inkluso Elizaren egoitza izan zitekenak. Hitz egiten ari da 6. mendea, 7. mendeaz, beraz pixkat ilun dokumento gutxi daudelako. Orduan, baina momentu horretan bisigodak Errodrikon ikustu dudala, eraso egiten dio Araba le horri, eta gero baita ere, Nafarroa erdialdeari baita ere, orduan hortik sortzen dira bi hiri baskoiak kontrolatzeko esaten da. Bata da Vitoriako, esaten da hori izan daitekela Gasteiz, nik esaten dut, eta beste batzuek ere Beleia izan daitekela, edo Vitoriano da herriska bat hor, badagoena zea, Gorbeiaren oinean, ez? Bueno, en fin, nire ustez, hor zen edo Gasteiz, edo Iruña Beleia, Iruña Beleia, eta gero, beste olako eraso batean, sortzen dute kontrolatzeko baskoiak hirira eramateko eta hor bertan kontrolatuak izateko Oligitu delako toki bat, hori ari gaia 621 inguruan, 621 inguru horretan, eta Oligitu hori izango izateke geroko Olite, edo Herriberri. Herriberri gero baitare izenaren beraren gainean, egon da olako teorizazioa, lur berriak izango liratekela, nola baitere, eta Euskaldunentzat lur berriak edo ordu arte behar badaitzirenak, edo hor badago baita teorizazio bat, eta izartuko horretan. Eta orduan ja, hau, nolabait ere zatiketa hau ja, 626-tik aurrera ezin dugu esan, baizik eta badala, orgoikoa hori dala Baskonia eta Bekoa ere bai. Beraz, bortuez edo Pirinez bialdetan. Ekartzen dut pixka baita ere, garai hartako nazioarteko testu ingurua, eta, hemen orduan ikusten dugu hau dala Baskonia, egia da nik pixka itxura aldatu egin dudala mapa hau, nire konvenientziarako, ze berez jarrita zegoen Pirineotan, baina nire azterketaren arabera, eta hori ikusiko duzu ere, zuek epaitzeko, nola dagoen. Orduan, hau izango izateke, ben Baskonia, ingelesez dagoela jarrita printzipioz mapa, hau da Wikimedia Commonsekoa, eta hau izango izateke Baskonia, Baskonia ingurua, eta gero, hau da Akitania, hau da epe desberdina, hemen daude 6. mendetik 8. mendera, orduan, gero, garaiaren arabera pixkat aldatu egiten da. Bueno, gero dago hemen marka hispanika,
hau baita ere, Espainiar historiografia bere komenientziarako egin izan duena da, marka hispanika bai, gaur egungo Espainiako muga Pirineotakoa horren aldarenean zeuden eskualde guztiak. Inkluso eminentzia bat, nik asko respetatzen dudana, erabili izan du kriterio hori, esateko, gutxi gora bera, gaur egungo Hondarbiraino, alde bat edo bestea, hori izan marka hispanika, markatu baina ez. Marka hispanika, geroago osatu zen, 8. mendearen bukaeran, eta zan egungo Katalunia iparraldean, nola baina ere, eta Pirineo inguru hori. Beraz, marka hispanika, gehienez ere, Paiartz edo Ribagorza baino bertzen zen. Eta, bueno, gero hemen oso interesgarria, dakagu bi lurralde, zer dira bi lurralde hauek? Hemen Austrasia delakoa, hemen Sajonia, garai hartakoa, Frisia, interesgarria, ze hauek beti frankoei gerra egite, edo alderantziz. Frankoek hauei gerra egite, eta sartu nahi dituzte beren uztarpean hartu. Orduan, hemen Frisia, eta hauek gorroto dituzte frankoak, dokumentuetan agertzen danez. Eta, gero Sajonia hemen inguruan, hauek baita ere gogorreite diete, eta gogorreiten hariko dira, horreagako bataia ere gertatu zanean, edo Errozabalgo bataia horretan baita ere, justo hori baino ere, eta hori eta gero, daude gerrak Sajonian, Karlomagorekin. Beraz, beste batza Suabia baita ere, Bavaria baita ere, hau pixkat frankoekin hobeto elkar ulertzen dute, eta gero Burgundia edo nahiko harreman estua du beti frankoekin. Zeintzu dira frankoak? Herri frankoak, hau dira berez garai batean barbaroak zirenak, eta pasa zirenak Erromatar Imperioak kolaboratzaileak izateko, nola baita ere bertako armadan, bertako soldaduak izateko, eta hola, baina momentu batean haiek hartzen dute boterea, Galia iparraldean, eta orduan hemen inguruan, batez ere hor inguruan, gaur egungo Herbeeretan, eta Belgikan edo, eta Frantzia iparraldean hor ibiltzen dira. Badirudi beren hizkuntzari eutsi ziotela bereziki ekialdean, eta mendebaldekoek gehiago galdu zutela. Eta latina hasi zirela hartzen. Orduan, bata da Austrasia, ekialdekoa, eta mendebalekoa da Neustria. Eta gero hemen Burgundia dugu. Burgundia. Orduan, hemen beste tribu bat zen, beste tribu germanikoa, baina harreman oso estukoa frankoekin. Eta hauek elkartzen ziren berez, jatorriz, igual pixka luzatzen ari nahi, baina 507an hemen jartzen du Buieko bataila egon zen. Hauek egin zuten inbaditu Clovis edo erregeak, frankoen erregeak, haien egin zuten erromatarrak izan. Erromatarrak. Orduan, hasten dira Meroveoren, nortzu dira frankoen sortzaileak? Meroveo delako batek sortu zuen, eta Meroveo hau sortu zen, ez du gogoan nolazan, lamina baten eta zezen baten arteko larru jotzetik sortu zen Meroveo delako errege mitikoa. Eta gu hortatik gatoz. Total, Meroveo hau eta historio hau guztia da Troiakoen nolabait ere errepikapen bat, saiatzen dira, eta gaina, de hecho, esaten dute, beraien antzinako arbasoetako bat erromatarra zela, edo Troiatik pasazala, ezakitzen, sortze dituzte olako mito batzuk eta gaina idatzi egite dituzte. Saiatzen dira esaten, haiek erromatarra dira, ez dira barbaroak. Importantea da, garai hartako mentalidadea sartzea, beraz, hauek barbaroa dira, konplexua dute. Hola da esateko, hauek konplexua dute. Eta izan nahi dute orduan erromatarrenak. Baina berazkate beste batzuk, akitanoak, gero dago baskoiak, eta baskoiak, zer gertatzen da, baskoiak gero heldu zaigu guri barbaroa dira. Baskoiak garai hartan, ez ziren barbaroa, ziren betiko erromatarrak. Betiko erromatarrak, esaten beti ere, kakotxartean edo, alegia, mendeak eta mendeak, beti hor egon ziren, toki berean egon ziren. Gu hemen egon gera beti, gu beti erromatarrak izan gera. Bakigu ez, beti ezala noski, haiek ere, jakingo zuten nola baitere, baina nazioarteko zilegitasunari begira, haiek aurkeztu zuten bere burua erromatarrak. Gu erromatarrak, akitanoak ere erromatarrak. Nolabait ere, natibismo batean oinarritzen da. Natibismoa da gu jatorrizko
biztanlea gara. Eta zuek, zerate, barbaroak, Frankoak eta hauek. Orduan, Frankoek bazuten botere militarra, hori bai. Eta besteak pixka zibilizatu dagoak. Euskaldunek bazuten gauza bat, eta hori izan, latina ez dutela hitz egiten. Baina garai hartan, ez bakarrik euskaldunak, beste batzuetan, oraindik ez zegoen hain latinizatua da. Eta erromatartasunak ez zuen berehala automatikoki esan nahi zu latinoa zinela. Hori gero etorri zen, oraintxe ikusiko dugun garaien. Bueno, orduan, ikusten dugu, hauxe etortzen dela, egaz, eta, bueno, hauxe biek, Neustria eta Austrasia, hau dira Frankia. Hau ez da asko esaten, baina, alegia, diagnostiko zehatz bat egiteko, hau dira Frankia. Frankia osatzen dute bi lurralde horiek. Eta oso berandu arte, 16-17 mende arte, frantsesa egin da asoziatu hor iparraldeko horiekin. Ez, Oksitaniakoak ez ziren frantsesak. Eta hori, 16 mende bukaera arte, non Enrique, gure Enriquek, alegia, laugarrena Frantziakoa, hirugarrena Nafarroakoak, laugarrena Frantziakoa, eta hirugarrena Nafarroakoak, esan zuen denok gara frantsesak. Hemendik aurrera denok gara frantsesak. Hori esan zuen 16 mende bukaera. Lehenago esan ziren euskaldunei ere, ni zuen naziokoa naiz. Hori 16 urte zituela presentazioan, Joana hirugarrena eraman zuen semea. Joan zaitez, zu izango zera erregea eta joan zaitez lasaitzera euskaldunak, hor akamarren edo basenabarren, eta saiezu, errespetatuko ditugula foruak eta zu, bueno, arkezu zuen bere burua, eta bera euskaldunen naziokoa zau, hori esan zuen. Eta, bueno, orduan, 602an jarri zuten genial delako Frankoek jarri zuten genial delako duke bat Bordelen. Zergatik, oso aztoratu da omen zebiltzelako euskaldunak. Aipatzen ditu Baskoiak eta Kantabriak. Osa, Baskoiak eta Kantabriak. Pentsatu daiteke, Kantabriak direla hemen inguruko hauek. Eta hemen aipatuko dut, porque gero honen inguruan beti daude gauza kontatzen dira. Baina, bueno, 8. mendeko kronikek esaten dute Navarri, agertu dira, 8. mende bukaera, Navarri hauek, bizi direla Ebroren iturburu-laino. Beraz, ideia bat esateko. Ez du esaten estatua edo erresuma. Esaten du, Navarri hauek bizi direla orain. Bueno, holaxe orduan, ez dakit oso mozez nintzen. Iñaki galdera bat, bakarrik, Frankoak berez, jatorriz ez dira gaur Frantzia iparraldeko, jatorriz tribu germanikoa dira. Etorriko ziren, hemendik edo, ez dakit justo, Frantzia datorrez, Frankoekin lotu egon. Izango da, ez nekien, hemendik eta gero, orduan, finkatzen dira, hemen mugaren, erromatarren limes deitzen da, muga edo, horren inguruan edo, Rodan uste dut ibai ezta, hemendik datorrena, gora, Amsterdam eta hor inguruan, hor inguru horretan, eta gero pixka gehiago, sartzen dira Paris ingururaino. Hori da, nolabait ere erdigunea. Eta guan hasiko dira, beraien hiriburuak, Paris, Clichy, eta hori dira auzoak, dira Pariseko auzoak, baina Clichy eta gero baita ere Aquisgrán baita ere, Agen, hori izango dute hiriburua. Jarri zuten hau, genial delako hau ez ziren duke hauek bilatzen zuten gerrara beste herriak zapaltzea, ez? Orduan, normalen ez ziren jende akomodatua, zan gerlariak eta ez ziren oraindik gerlari feudalak nolabait esateko. Baizik eta, ingelesez hola deitzen dute peripatetik, alegia, ibiltzen zirala, erreak esaten zuen, orain jun zaitez hauek zapaltzera, eta juten zan horiek zapaltzea. Orain, eramango zaitu beste toki batera, da joan zaitez, ez zuten nolabait ere potestas bat, jurisdikzio bat sortzen haien inguruan. Ezik eta zan, geroko Nafar tenenteak bezalako. Bera zan, Frankiako errege batek hil egin zan, eta orduan banatu zituen, horrela egiten zelako, semeen artean hainbat azpi erresuma.
eta, erresuman, ez? Baina, pentsatzen gu bat, azpi erresuma. Eta horien artean, momentu horretan haien kontrolpea zegoen, Occitania inguru hori, edo, eta dena ez dakigu dena, baina, bai, Tolosako azpi erresuma, 629an, eta Kariberto hori izan errege. Eta berak harreman oso onak zituen baskoiekin. Baina, ez zuen asko iraun. Tolosa Garona zuen erdigune, azpi erresuma horrek, baina baita ere Sent, Perigueux, Cahors hau da pixkat Garona tikiparraldera. Ajan baita ere Garona bertan, eta Baskoniako eskualde orokorra. Hasieran Pirinioetaraino, baina gero zabaldu egiten da gehiago. Esaten du, Baskonia osoa hartzen duela. Eta, beraz, pentsatu dezakegu, pasa egiten dela baita ere hegoaldera, Pirinioetatik hegoaldera. Baina, 625ean hile egiten da, Kariberto hau hile egiten da, gero hartzen da beste bat, eta hori ere hile egiten da, edo hile egiten dute hobeto esateko, eta botere zentrala, Parisekoa, hor dago, eta Goberto delako bat, eta hau ikusten du oso Baskoiak oso libre dabiltzala, oso bere kasa, eta oso haserre dago. Bidaltzen du sekulako espedizioa, 10 duke, esaten da, garai hartako kroniketan, inoiz ikusi ez bezalakoa, eta orraztu egiten du, joako txartean, Pirinioa. Pasa egiten da, azten dira, pentsatzen da, ekialdetik, eta sartzen dira aranetan, eta horre bazkenean amore eman arte bertakoek, edo bertakoek ies egin arte, mendietara ies egin arte. Hori 625ean gertatu zen, eta Franco Burgundian espedizioa izan zen, eta baina Baskoiek irabazi zuten Francoak Zubolan enengo aldiz Zuberoa aipatzen dena. Eta hor, garaitu egin zituzten. Arnebert delako duke horri edo, gaiedu zitzaizkion, eta, printzipioz ondo, baina gero egon zan odolkiak ordainetan, eta horrepresioa hartu zituzten, erabaz zituzten buruzagi guztiak Parisera, eta badirudi oso gaizki pasa zutela, bertako Parisen ezakit zer bertatuko zen, baina disiplina ezarri zieten, eta berriro ere, pixkat apanduta Baskoiak. Orduan, honek ezarri zuen aurrekari bat dukerrirako. Gero etorriko zen dukerrirako. Eta lehenago ikusi dugu baita ere, Nobel Populariak osatzen zuela olako unitate bat, zegoela olako kontzientzia bat, eta Baskonia ere, Baskoian inguruan, eta honek ezarri zuen baita ere, geroko dukerri buru jaberako, esango du. 629, 640tik aurrera, azten dira Frankian, ditzen diranak Leguafenean. Leguafenean dira, fundamentu gutxiko erregeak edo frantses historiografia gala ditzen dio. Orduan, indar gehiago zeukan haien lehenengo ministroak, lehen ministroak edo. Hori dira, jauregiko nagusiak, ditzen zira, mayordomo, jauregiko nagusiak. Hori zeukaten botere osoa. Eta ez zeukan benetan botere. Orduan, horiek hasi ziren nola baitere disiplina baitare periferiako lurraldeekin periferia banatzen eta zigortzen. Orduan, beti ere, zentroan hor dagoen hiri hori, horretik ezagutzen du. Tolosa. Hori da, Toulouse, Tolosa. Hoxe, zubia dela erromataren garaikoa, oraindik hor usten diola. Orduan, jauregiko nagusia errege politikaren gidari, bera da. Jokoan beti daude, kasu honetan, indar zentrifugoak eta zentripetoak, alegia, jotzen dutenak separatzea eta Parisera hurbiltzea. Parisen zer dago? Palatium, delako kortea. Eta korte horretara joaten ziren, dukeak eta, elkartzen ziren momentu jakin batuetan, urteko jakin eta deitzen zitzaienean, joan behar zuten Palatiumera. 649an, eluzan hau, Ebroin delako hau, nahiko disiplina eta zigorra garatu zituen, eta asko jokinekia azaldu zuen, ies egin zuten Baskoniara. Disidentzia, Frankiako disidentzia.
Eta, halako batean, jartzen dute Felix Tolosako patrizio delako bat, alegia, botere handia zeukan, magnate bat, edo potentes, deitzen zioten. Eta, hauek, jartzen dute Tolosan agintari. Eta, printzipatua ematen dute, printzipatua esan nahi du nagusi, bera dela nagusi, edo, kasu honetan. Eta, orduan, Felix delako hau, etzan palatiumera juten, autonomoa zan. Eta, bazeukan, indar bat, Tolosaren inguruan, Tolosa Occitania, eta beste, Baskoniako zati batzuetan antzadanez. Herri baskoi ezin gaiztoagoaren gainean, zeukan boterea. Eta hau da, Mirakula Santa Martialis, garai hartako dokumentu batek, edo pixka geroagoko monasterioetan idazten ziren horietakoa, normalean, botereari edo, atsegin emateko edo beraien zerbitzari. Eta Felix Tolosako patrizio hau zan, nagusi baita ere, herri baskoi ezin gaiztoagoaren gainean. Harenpean bazegoen buruzagi militar bat. Hemen ikuste dugu pixkat orduko Oda Michel Bush, egin zuen Akitaniari buruzko lan horako potoloa, frantsesez, 70ko hamarkadan edo, klasiko bat da garai honi buruz eta Akitaniari buruz eta pixkat ikertzeko. Eta, hasi zan, Akitania Baskoniako dukerri burujabea eratzen non eta Tolosan eta Felixen inguruan. Ze, harek bazukan buruzari militar bat, eta hil zenean Felix bere tropek altxa egin zuten, errege bat bezala, kronika oso gustoko, hori oso gustoko ez zuen, kronika batek aipatzen duenez, baskoiek altxa zuten. Pentsatzeko horregatik ere, lupo ditzen zen, eta lupo hori, segurazki, baskoia izango zala baita ere. Eta gero, hipotesiak esan dira, lupo horren atzean, otsoa zegoen. Partez ere, Baskonia lurraldean erabili izan dalako, otsoa, azeri eta horako izenapenak. Eta, egia da, garai hartan, bata da idatzitako dokumentuetan eta diplomazian ze izen erabiltzen zen eta gero benetako izenak zeintzuk ziren. Hori batzuetan badakigu, askotan agertzen dira horako Abraham eta apezpiku baskoia Abraham, apezpiku baskoia zen eta Abraham, baina gero azpian ikusten da batzuetan zeukatela beste izen bat beraien arteko. Orduan Felixek paso emango dio lupus edo otsoa honi, badakigu 670ean eta 676 arte bizi indarra izan zuela eta bera izan zela duke, Akitaniako eta Baskoniako duke, eta 676 eta gero desagertu egiten da, ja ezakigu oso du. Bera borrokatu zen, nolabait ere, gero eta iparraldera dago. Orduan, hemen agertzen danez, hasierako lurraldea Felix horren kontrolpean zegoena hau izango zen, hemengo hau, gero eta gehiago hemen jartzen du apre, zizan duit, 658 eta gero, hau guztia izango zen, 656 eta gero, hau ere bai, eta 711 eta gero, Auverniako zati hau, pentsatzen dut Auvernia dela, eta gero sortu ziren beste dukerri batzuk. Hemen, hau izango zen Borgoña, ja ikusi duguna, eta nahiko eman estua, baina batzuetan libratu iten zen Franco ez. Eta gero, Britainia, bere kasa. Bakizue, Errolan esaten dela, Errolan izan zela Britainiako duke edulako bat. Barkatu. Orduan, dukerriak normalean errege frankoek oso susmagarri izaten zituzten. Dukeak ez zituzten maite. Normalean, dukeek oso urrutik bizi ziren. Orduan, dukeek joera zuten printze bihurtzeko. Batak eramaten zuen bestera. Ez da gaur egun bezala konexio oso zuzena, baizik eta geratzen zen, eta hartzen zituen bertakoekin egiten zuten horako aliantza batzuk, hitzarmen batzuetara heltzen zen bertako jendearekin, eta orduan nolabait ere egiten ziren
itxusi bat erabiltzearen, baina, garaiatan erabiltzen zena baita ere, barbarizar egiten ziren pixka. Hala, urrundu egiten ziren botere zentraletik, eta joera zuten, beraien nola baitere printzipatuak osatzeko. Hori, beldurra handia zioten errege, hori, printze bihurtzea. Orduan, badakigu, ez dakigu zebat irau zuen lupus horrek, otsoa lehenengoa, lupus lehenengoa, eta gero, Eudon agertzen da, 2010. Bitarte horretan ez dakigu oso ondo zer zegoen. Batzuk esaten dute lupus edo jarraitu zuela duke izaten 2010 arte. Eta orduan agertzen da Eudona. Dena dira leinu berekoa dira. Lupusetik eta gero hori onartuten da, direla estirpe edo leinu berekoak. Eta aipatzen da, hasiko da aipatzen, 8. mendean, horri pixkat horre Michel Rousek luzatu egiten duen zati horri, Galiako mata izena, ditzen zaio. Itxugura bera, Euskal Autonomia Erkidegoa edo Nafarroa iparraldea eta pixkat igualara gure bai. Bueno, orduan, Eudon, duke eta printze, egundoko boterea hartzen du, da militarra baitaren, eta sartzen da, Akitania guztian zabaltzen da, eta sartzen da inkluso baita ere Merovingioen arteko borroketan, Merovingio da horri paraleleko frankoetan, eta lortzen du boterea haiekin negoziatzeko ere bai. Orduan, Merovingien arteko gerrak, Eudon garailea ateratzen da Baskonia Akitanian, eta Carlos Jauregiko nagusia agertu iten da. Da, gazte bat, sasikumea, erregearen sasikumea edo, bastarda. Eta ez dauka nola baitere ohorerik edo atribuziorik edo errege izateko. Da, printzipioz da, militar bat eta... Adi, 10 minutu barru, eraikineko ateak itxiko ditugu. Ez utzi, ezer bertan. Eskerrik asko. Atención, dentro de 10 minutos se cerrará el edificio. Rogamos que no dejen nada. Muchas gracias. Adi, 10 minutu barru, eraikineko ateak itxiko ditugu. Ez utzi, ezer bertan. Eskerrik asko. Atención, dentro de 10 minutos se cerrará el edificio. Rogamos que no dejen nada. Muchas gracias. Ibaki gero atea irekitzen dutela, Zerdari mazio jarraitu lasai. Eta, berazia guztu bukatu egin duela, eta honekin jarraituz, Carlos Jauregiko nagusi, oainik ez da pertsona bat, erakusten duela trebetasun militar izugarria, oso handia. Horan juten da Eiffel mendietara, jazarri egiten dute bertako erregea, uste dute Pepin Hastalgoa, uste dut dara, jazarri egiten du eta ez duten haien aldamenean. Baina, honek badu determinazio izugarria, arrezkero botere politikoa eskuratzeko. Berak nahi du botere politikoa. Ez bakarrik buruzagi militarra izatea. Hori Carlos delako hori. Hegoalderago, badu orduan Tolosako bataia, 721ean, gertatzen da Tolosa Occitaniakoa, noski. Eta Baskoia Akitaniarrak garaile ateratzen dira, Odo edo Eudon, Odo erabidut, Eudon. Eta orduan bera, ehundoko bataia horretan juntziran musulmanak. Orduan, musulmanak edo, deituko dugu, omeia tarra garai hartan. Eta azkenean, Baskoiek, Akitanoek, lortzen dute garaitzea horiek. Orduan, berriro ere, musulmanaiek pixka joaten dira Narbonara. Pixka dira, Pirineon inguruan geratzen dira. Eta orduan, aita santua, gara hartan eman digetzen aita santua, baina balio simboliko handiko bat zana, Erromako apezpikuak nola baitere izendatzen du Eudon Elizaren salbatzaile eta erlijioaren salbatzaile. Hori ez zitzaion gustatu besteari, Carlos horri, bera goian zegoen Frisiaren kontra borrokatzen edo besterik gabe begiratzen abertzer gertatzen zen. Horren arabera ere, berak eskuratuko zuen protagonismo handia edo geratuko zen pixka bazterrera. Eta bere zoritxarrerako bazterrera geratu zen kasu horretan, Eudon atera zelako garaile. Eta hala deklaratu zuen Erromako apezpikuak.
Baina, pasatzen da neko azkar noa, baina hemen gertatzen dira gauzak, baina pasatzen da denbora, ja ordurako musulmanak heldu dira, omeiatarrak heldu dira, etortzen dira arabe batzuk, baina gehienean berbereak dira. Orduan, horiek nahi dute finkatzen dira Kordoban, eta Kordoban jartzen dute beren izan nagusia. Hasiera ustu Sevilla dela, gero Kordoban. Eta orduan, pixka zentralismo bat dute, Kordobaren inguruan. Hauek, oraindik hala ere dira omeiatarrak, osea, berez, botere zentrala dago urrutiago oraindik, baina, bueno, gero, penintsulan, Kordoban. Eta, agrabio izugarriak daude, berbereak ez dituzte onartzen ondo araben aginduak eta mespretsuak, eta orduan, hor barruan badaude, hor liskar handia daude, haien artean. Gertatzen da, ez dut, hori polita da nola gertatzen da, baina, bueno, ez dut denbora askorik esplikatzeko, Poatiesko bataila, 1722 horretan gertatu da. Nola gertatu zen, hau desde luego ezin da pentsatu musulmanak eta kristauen arteko hori neba ez duela erraztu bera horretan, askotan egin izan da 19. mendeko eta 20. mendeko historiografia nazionalistan, musulmanak eta baina, gauza konplexuagoa ziren, kasu horretan izan zen berbere bat, Katalunia iparraldean, bertako Kordobatarren mendekoa zena, baina independente egiten du. Ez du onartzen jazten dira haserre egoten, berbereak haserre daude, eta orduan sortzen du olako jurisdikzio bat, gaur egungo Frantzia eta Espainia arteko muga hor justo dagoen horretan, ezta? Eta Katalunia iparralde. Eta hile egiten du bertako apezpikua. Hor bat zegoen Naumanduz, uste dut dela, eta hile egiten du. Hori aserrarazten du pila bat Kordobakoa. Ze Kordobakoek lotu zituzten olako aliantza batzuk Elizarekin. Bisigodoen Elizarekin. Eta kontrolatuta zeukaten jendeak, baina hori da nolabait ere eraso bat Kordobaren disiplinan. Eta orduan, bidali egiten dute Abdalrahman al-Gafiki hori erreprimitzeko, tipo hori erreprimitzeko. Berak egin ditu aliantza batzu gainera eudonekin. Bien artean, de hecho, Archibald Luis ikertzaileak esaten du, nolabait ere, berbere eta euskaldun zirelako, bazutela harreman ona. Hori Archibald Luisek, Texaseko historialari bat, oso lan interesgarria egin zuen. Garartan, ezakigu balasko esaten da, baina, hori esaten du, eta de hecho esaten du, hori oraindik euskalduna zaba. Garai hartan oraindik hori guztia, beraz, Paiars eta areago, Urgel eta hori guztia, hori euskalduna zaba. Eta orduan egitzen dira horako aliantza batera, eta, orduan, bidali egiten du Abdalrahman al-Gafiki hori erreprimitzea, berbere eta eudon, orduan, garaitu egiten du berbere hori, eta mozten dio burua, edo bota egiten dute amilegi batetik, eta burua mozten diote. Ordurako ezkonduta zegoen lanpegia delako eudonen alabarekin, eta orduan nola garaitu du, eta mobilizatu ditu tropa guztia, guain zuri emango dizut gehiago. Orduan, mobilizatu dituzuen tropa izugarri pila Kordobatik, eta juten dira iparraldera. Pasatzen dira Iruñera egiten dute berriro bildu, eta Iruñetik jotzen dute gorago, gaur egungo Gaskoinia eta hor. Eta hortik dator orduan Poatiesko bataila hori. Lehenengo egon Bordeleko bataila, Eudon, Baskoien dukea, joan zitzaien aurre egitera Kordobatarrei edo musulmani. Eta galdu egiten. Ies egiten du, beste bataila bat dago Garona aldameneko ibaian, lot izango da berba da, aldago seguru, hor beste bataila bat dago, eta hor ere galdu egiten du. Orduan, esaten duena da, hor ere kriston triskantza esaten da ogantzala da, eta esaten dio Carlos Martel bere etxaiak laguntzeko. Bera arengana doala, eta hobe biek aurre egitea Kordobatarrei edo musulmanon horiek. Orduan, hor elkartzen dira, Poatiesko bataila horretan, Tursekoa ere ditu izan dela, garai hartan simbolismo handia zeukan Tursek Frankoentzat, dago justo Akitania eta Neustria hori ikusi dugun horien artean mugan dago. Eta lehenengo aldiz aipatzen da izen hori Europarrak
aurre egin zieten musulman horiei esaten du izotz pieza bat bezala. Aditzera emanez bat zirala erromatarren formazioan, ez zirala mugitzen garai batean joaten ziren bezala eraso eta oiuka Germanian egin izan zen bezala, baizik eta eguneko disiplinatze zea batekin. Ez zuten zalditeria oraindik ez zuten erabiltzen euskaldunek bai. Orduan hasten dira ja zalditeria, Frankoak zalditeria sartzen. Baina oraindik ere hori ikusten dira oinezkoak, infanteak ere. Eta esate dute, hori izotza bezala joaten zirela aurreratzen eta hori. Eta hegal horietako bat osatu zuen Eudonek. Badirudi Eudonek eukizuela oso papera importantea omeiatarrak, koro bat izatozen hauei irabazteko. Kontua da, garaituak izan zirela. Eta orduan atzera egin behar izan zuten, erretretan joan, eta berriro horko bide nagusitik, erromataren bide nagusitik, Narbonara batzuk, eta beste batzuk Iruña aldera edo. Baina, Iruñean, ordutik aurrera, berriro hasten da bertakoen eskuetan egoten. Egozan, aldi batez, baita ere, musulmanen kontrolpean, gero berriro adibide hori agertzen da garnizioa edo, eta da bertakoena edo. Batzuetan gero agertzen da frankoak direla ezagitzen, eta hori batzuetan badakigu hor frankoak seguru ez direla izango. Pentsatu behar dara, frankoak deitzen zitzaiela, garai hartan, ez zirenak, Ipar Afrikatik ez zirenak etortzen. Franko esaten zitzaien askotan, horiei. Hizkuntzaren aldetiko zea bada, hizkuntzari buruzko gogoeta bada, eta horregatik jartzen ditu izen hori. Aragia, barbaroak bezala, batzuetan jartzen da bezala, arabiarrek eta omeiatarrek esaten dute Europarrei edo frankoak askotan erabiltzen dute hori. Garai honetan. Orduan, Carlos Martel, orduan irabazten du eta bera da bihurtzen da Elizaren babesle. Lehenago Eudon, baina Eudonek ere irabazi du bataila hori, eta orduan nolabete mantendu egiten du bere estatusa, bere Akitania Baskonia. Orduan, hori bai, Carlos honek nahi ditu, nahi du botere politiko askuratu, oraindik errege batzuk merovingioak direnak, errege batzuk, baina Carlos honek nahi du botere askuratu. Nahiko azkar noa, hola, 725ean hile egiten da Eudon, eta horren etortzen da Unaldo bere haren seme. Orduan, bera ere, hasieran men egiten du, baina frankoak joaten diranean, bera ere, independente bihurtzen da. Orduan, bidatzen diote, pentsatzen egira Bordele inguruan, Gironda inguruan, frankoek bidali egiten diote beste espedizio bat, zentzatzeko, nola baina ere. Hor borroka batzuk egoten dira, hemen ikustezak ez da oso ondo bereizte, baina, esplikatzeko, hau Baskonia izango litzateke, hau Akitania, orduan, hor, hemen izan ziren bataila batzuk, 725ean, omeiatarrekin, eta atzerakin behar izan zuten, Baskoiek irabazi zuten, baina ez dago datu askorik. Justo Nafarroa, Iruña momentu horretan, bazeuden olako istiluak, eta, ez da izkile sartuko momentu horretan zeinen eskuetan zegoen, baina gehienean, hor hitzarmen batzuk egin zituzten ere bai, horren dago baita ere Cassius delako duke horren agerpena, eta seguraski narrazio badana, ez dena egia. Baina, gero agertzen dira, musa horiek bai dira benetakoak, historio bat asmatu zuten, eta hori da, beraien aitagoia edo, beraien lehioa sortu zuena, zala Cassius delako bat, eta hitzarmen bat egin zuela bisigodoa, eta hitzarmen bat egin zuela omeiatarrekin, 711an sartu zizanean penintsulara. Eta, gara hartan, holako historioak asko asmatzen ziren, eta askotan izaten ziren ezkutatzeko benetako jatorria, alegia esklaboak ziren. Esklaboak, baina, omeiatarren tropetan ibili eta gero, meritu militarrez,
askatasuna lortzen zutenak. Ditzen dira libertoak. Orduan, olakoak kasu asko duten ziren. Esaten da, tarik baitare pasazuena itxasartea edo pasazuena penintsulara baitare libertoa zela. Bera, desde luego, etzan noble bat eolako zer. Bueno, orduan, agertzen da, unaldo eta gero agertzen da, 755 inguruan, Gaifer delako hau baitare Akitaniako eta Baskoniako dukea. Gaifer delako hau, bueno, hauen guztiak ikusten da Akitanian asko ibiltzen dira, baina Baskonian ez dira agertzen, osea, dokumentuetan ez dago informa. Orduan, zaila da esaten hor asko ibiltzen ziren, ibili ziren, edo Iruñera joan ziren arabe berberei aurre egitera, edo ez. Desluego ez da agertzen dokumentazioan. Orduan, gehienean ibiltzen dira Akitanian, hemen inguruan. Hau zan, nolabait ere, Erroma tartuena baita ere. Eta Gaifer, momentu batean, bihurtzen daia argi printze. Eta ze kontestutan, Pepin errege bihurtzen den. Pepin da Carlos Martel delako horren semea. Orduan, haiek esan dute, hemen nik agintzen dut zu baino gehiago. Eta horretako galdera bat egiten diote Erromako apestikuari. Esaten diote, nor izan behar du errege? Benetan boterea duena, ala benetan ez duena. Eta orduan, apestikuak, Erromako apestikuak, ja, momentu honetan agita santu bilakatzen ari dena. Esaten dio, noski, benetako boterea du. Orduan, bota egiten dute Txilderiko hirugarrena, errege nolabait ere Panpina, eta giltzarretu egiten dute monasterio batean. Orduan, hori da momentua, 751. Momentu honetan sortzen da ja legez Karolingioen dinastia. Eta nor da aita goia? Carlos delako hori, baina beratzen orain errege. Beratzen meritu militar guztiak egin zituena. Borrokatu zabaitare Sajoien kontra, egundoko sarraskia egin zuten, bera eta bera naia, bazukan naia bat baitare, Carlos eta Carloman. Eta biek egundoko sarraskia egin zuten Sajoien kontra. Gero horregatik nazien garaian, naziak ez zuten oso ondo zer pentsatu Carlomagnos eta hauetaz guztitaz, azkenean Sajoien kontra borrokatu ziren buru belarri eta Sajoiak ziren justo alemandarrenak Sajoien ziren. Bueno, orduan, 751 honetan, ja, erregearen, bihurtzen da bitere, erromatarren patrizio. Alegia, ja badago, asmo bat ere erromara gerturatzeko, eta areia, haiek erromaren ondorengo bihurtzeko, frankoak. Gero eta egualderago, ja, oso egualdera daude, eta, bueno, Gaifer orduan esaten duz, jartzen dira zuen, ez. Izatekotan izango zen Merovingio hori izango zen nire erregea, baina hau ez da, jarri duzun berri hau, Pepin hau ez da nire erregea. Orduan, esaten, ni independentea naiz, Gaifer. Guaifer, Guaiofar, holako izen desberdina daude. Eta, hasten da Septimaniako gerra. Holako, hemen musulmanak heldu ziren, eta hau bizigodoa zen. Iskat, gaur egungo Frantzian, dago, Montpellier, Narbona, Canelaino, Avignon, Provenza eta Septimania. Orduan, bizigodoek esatu dut, etorri gu gana, gu ez ditugu nahi dira franko hauek. Orduan, aliatu zira, frankoi aurre egin zieten, eta hemen finkatu ziren, musulmanak baita ere. Eta, baina pasazan urteak eta ja, goze galdatzen hasi ziren, edo? Eta orduan, bertako aristokraziaren zati bat, ja, frankoen alde zegoen, eta, azten da hor, borroka bat, bertako garnizio andalustarren kontra, bertako bisigodoak eta frankoek lagundu egiten diete, frankoek espedizioak bidaltzen dituzte godo oiei laguntzera, eta azkenean dena zentratzen da Narbona inguruan. Narbona hor 7 urteko setio bat, esaten da, Gonzala, andalustarren kontra, frankoak eta bisigodo batzuk. Horretarako, oraindik bazeuden bisigoda asko dudatan zirenak. Baina azkenean, onartu egin zieten, postuak zuek guk irabazten baldin badugu frankoek egin.
orduan ja hasten da bai, azkeneko erasoan Narbonaren kontra, bisigodo guztiak esan zago, eta ja Frankoen eta bisigodoien menpe geratzen da Narbona ere bai. Eta aurrera egin beharrean, penintsularantz, orduan hasten dira, hemen badaukagu Akitania, eta orduan hasten dira baita ere Akitaniari begira. Eta orduan ja, hau zegoen inguratuta alde askotatik. Ja, nolabait ere, eszenategi poliedrikoago batetik, gero eta uniformeagoa, Frankoak alde guztietatik, Erromaren boterea lagundutela. Bueno, jo nisango jazue, porque nila enroiatzen ez hemen pila bat, eta ez da egitu bat gauza. Zenbat denbora, daramat? Ordubetekoa, pila bat, 10 minututan edo bukatzen dut. Eta, hasten dira orduan Akitaniari begira. Akitaniako gerra, hau da, oinarrizkoa, ulertzeko gero etorriko zen. Akitaniako gerra, 760 eta 768 artean gertatu zena, hasten da orduan Pepin da errege hori, Frankoen errege hori, kanpainak egiten urtero Akitaniaren kontra. Eta erabiltzen du taktika bat da lur errea edo, dena arpilatzen du, dena hankadola jartzen du, inkluso esaten da, soroak ere ez ziren ez da, igual modu esageratu, baina, soroak ere ezin zirela landu ere, eta ere, egundoko kalteak egin zituen eta jendea geratzen zen jota. Orduan, badago orduan Baskoien eta Akitanian aliantza soberanista bat, eta Baskoiak ere zerro jokatzen dute, batez ere indar militarrak. Agertzen diranean garai hartan, 7. mende bukaeratik, dira indar militar printzipala Akitanian. Jokatzen dute nolabait ere indar berezi batzuk bezala. Ez dira Akitaniaren agintariaren mendeko osoak, baizik eta badute olako hitzarmen bat, nolabait ere, haiek Akitaniaren alde jokatzeko. Normalean, Baskoiak esaten dugunean, pentsatzen dugu Garonatik hegoaldera, baina Garonatik askoz iparralderago garnizioak zituzten. Baskoien garnizioak, usto Loira ibaiaren mugan, alegia Frankoekin mugan. Oso estimatuak ziren, eta garnizioak kuten ziren semeak, alabak, eta emazteak familia osoak. Orduan pentsatzen da, bazegoela nahiko baskoitua baita ere Akitania. Nahiko baskoitua zen. Esan nahi baita, ez dala, bertako biztanlearen zati gehiena behar bada ez, baina zati handi bat. Eta esaten dute, Frankoek, hasten dira deitzen, gutxi gora bera garaitxu honetan, Akitaniari Baskonia ere, alegia, Loiraraino Baskonia. Beraz, gero, Baketae insulain, Re eta Oleron, garai honetan deitzen dira Baketae insulain eta Baketae, hor Roger Collinsek egin zuen ikerketa bat, Baketae dira Baskoiei deitzeko beste modu bat. Baketae insulain, Re eta Oleron oso garrantzitsua izan dira. Gero baita ere, sortu ziren Lerrol de Oregon, edo Lerrol de Oregon da itxas zuzenbidearen lehenengo kodea, edo Atlantikoko lehenengo kodea. Hori ja esaten ari gaia Eleonor Akitaniakoaren garen, gero. Re eta Oregon oso toki simboliko eta importante zian. De hecho, bertan Eudonek eskatu zuen izan zedila lurperatua horko horietako Andre Mariaren eliza bat. Re eta Oregon horietako bat. Orduan, militarak ziren. Euskal Baskoiak diko dugu, Euskaldunak zirela pentsa dezakegu, ez eta hori ere, gero diskutitu daiteke. Militarak ziren, orduan hauek oso importantea ziren Akitaniaren eskema politikoan eta administratiboan. Pepin delako errege hau, borrokatzen izan garaiatan erromatarren kontra. Erromatarrenak dira Akitaniarrak. Ditzen ziren Akitaniarrei, zergatik, horiek ziren beti konsideratzen ziren benetako erromatarrak horiek zirela.
Gero, baitere, aurrekoari badago pixkat gehiago gehituz, Akitania, gare hartan, deitzen zitzaion, Guaskonia, agertzen da Rabenako, zuio gogoratu Rabenako eskuizkribua edo, da sozioarremende bukerakoa. Orduan, Akitania loira arteko guztiari deitzen dio Guaskonia. Jazten da pixka bat jare, ez da Guaskonia edo Baskonia, ez da Guaskonia. Eta, Garonatik hegoaldekoari Espano-Guaskonia. Eta horrek eraman izan du askotan nahasmenak egitea. Baina, hor da, Garonatik hegoaldekoari deitu izan dio Espano-Guaskonia. Beraz, baina, zen asketa hor dago dokumentu horiek, eta hola ez egiten dute. Bueno, suntxipenaren erdian dago monasterioen suntxipena. Monasterio ikaragarri pila suntxitu zituen, Akitaniakoak. Pepin Franco errege horrek. Alegia, garai hartako zentro intelektuala, dokumentazioa ere egongo zen asko, hori suntxitu. Eta, kuriosoa da, horren berri ematen duen kronika nagusietako bat, eta modu, bueno, horren berri ematen duenetako bat, Moisakeko kronika, Moisak, bertako 716 eta 790 urteen arteko zatia dago kenduta. Eta bete egin zen, gero, beste kroniketatik kopiatuz. Orduan, badago, baina beste kronika batzuetatik. Ez jatorrizko liburutik. Eta hori oso guztiaz, justo da, hori Baskoien eta Frankoen arteko gerren bea iaia zehazki. 716 eta 790. Bueno, orduan, hasi zan, urtero goten zian kanpainak eta hola. Eta hasten dira ja, 796tik aurrera, Baskoiekin hitzarmen batzuk. Ja, galtzen ari da gerra, Gaifer hori Pepinen aurrera. Hau zan, militarki oso boteretsuak ziren, eta, bueno, Gaifer atakalarri batean zegoen, eta orduan, momentu batean heltzen da, Garonaraino heltzen da Pepin errege hori, eta bertara joaten zaizkio Baskoiak. Baskoiak ulertzen dut hegoaldeko Baskoiak. Ja, momentu honetan arte daude, iparraldeko Baskoiak, nolabait ere pentsa daiteke, Garonaz iparraldeko Baskoiak eta hegoaldekoak. Eta momentu honetatik aurrera ja da beti hegoaldeko Baskoiak, Garonaz hegoaldeko Baskoiak. Orduan, ikusita ja garra galtzen ari zirela edo, Baskoiak joan egiten dira Ajanera, hau da Bordeletik hegoaldera, eta men egiten diote, edo zine egiten diote zintzo izango zaizkiola, eta heltzen dira holako paktu batzuetara, aliantza militar moduko batzuk, eta baita ere egiten dute gatibuen elkartrukea. Bueno, elkartrukea baino, eman egiten dute bi gatibu bermea dira, garantia dira, beteko dutela hitzartutakoa. Garai hartan, askotan egiten zen. Garantizatzeko, igual, zure seme zaharrena, edo buruzagien seme zaharrena. Hori, edo igual alaba, baita ere. Eta orduan hori egiten zuena da, horako lotura bat sortu bi erresumen artean. Orduan hori Garona 796an, eta orduan Pepinen agindutara jartzen dira. Hau egiten dira nutritus egiten dira. Eta rol bat jokatuko dute dira. Dira Baskoiez, odolez, Baskoiak dira, baina hasi egin dituzte Akisgrango borten. Eta gero, itzuli egiten dituzte. Elkarri egiten dituzte berriro, eta hau da zuen erregea, eta ez batzuten egitzen. Lehenago, ez dutelako zer hitzarmenen bat, ez dutelako bete edo dana dagoa. Baina, bestela, berriro zetorren bueltan, eta hemen duzue, hau da, lehengo duke horren semea, beraz, leinu berekoa da, eta torik zue, hemen dakazue, eta jartza zue, hau,
errege, eta hau izango da gure konfiantzazko persona, zeia behar bada hizkuntza ere galdu du, bere ohitura galdu ditu, dena hartu ditu, palazioko, jauregiko ohitura guztiak. Bueno, orduan, 798an ja bukatzen ari da gerra, eta Ajean edo hortik egon litzateke, eta esaten da dokumentu batean, Francoen dokumentuan, Fredegarioren kronika eta lako batzuk, Baskoneski transgaronan komoratur, ki antikitur bokati sunt baketi. Bueno, hau esan edu, joaten zaizkiola men egitera Francoei, alegia Pepin erregea. 798. Hemen dago, Baskoneski transgaronan komoratur. Garona zegoaldera bizitran Baskoia. Eta ki antikitur bokati sunt baketi. Baketi hau da, Baskoiek literatura klasikoan erdiarokoan baita ere izena desberdinak izan dituzte. Baketi baita ere izan zaie. Eta Gaifer printzea, Akitaniaren printzea, erail egiten dute. Iesi zijoalaia mendian, etxipena jota, bere laguntzaileetako batek edo hil egiten du. Edo bola basoan. Pentsatzen da, borderetik ez oso urruti edo note gardon, eta hori ezagutzen baliko duzue, hortena dira oso basoak eta mendiak eta baita ere, ez hemen bezain altuak, eta ematen da zentzeko kapitulazioa, Gironda. Tokiko herrien legeen, errespetatu egingo da tokiko legeen, tokiko herrien legeak. Errespetatu dut. Hori esaten da behintzat. Eta orduan denak ja, otzan du xamargatzea, egundoko egurra eman diete Akitaniarrei, eta Baskoiei baitaren. Baina Baskoian, egia da, Baskonian, Garona zegoaldekora, ez da egon gerrarik, edo ez dago dokumenturik. Dena gertatzen da, Garonaz iparraldera. Orduan, bigarren bake hitzarmena, 798an, Unal delako bat, alegia Gaiferren leinu berekoa, agertu egiten da hortik, ez dakigu izan lehenagoko beste Unaldo hori, eta altxamendu bat egiten du baitare Francoen kontra. Botatzeko eta bertan sortzeko Rio Printzerria, Akitaniako Printzerria, Akitania Baskoniako. Baina ez du jarraipen handirik, eta orduan garaitua da. Nola? Berak ja ikusten du bere burua galduta, eta pasatzen du Garona, eta horko toki batean, Garona izan daiteke esan zerra, izan daiteke pixkat iparralderago, hartzen du aterpe Lupus delako Euskal edo Baskoi duke baten etxe. Eta hark eman zion aterpe. Hau da, bigarren lupo edo otsoa agertu duten dara. Eta, kuriosoa da, baina Dux Baskonu, ja ez Akitanoru, bakarrik Baskonu, eta momentu horretan hasten da. Nola sortu zen titulu hau? Egia esateko Francoek ez zituzten dukeak guztoko. Normalean dukeak bali bazien, ja arriskua ikusten zuten oso erraz joaten ziren printze bilakatzen. Baina, behar bada gerraren, Akitaniako gerraren amaieran, hor paktu batzuk egin zituzten. Ibide impera, nola baitere, eta onartu zireten nolako titulo bat. Orduan, eta hartzen du. Baina, ja, Pepin hile egin zan baita ere 798 eta ja bere bi seme. Carlomagno eta Carlomagno. Uste dut baita ere Carlomagno dela baita ere beste hau. Lehenagoa zen beste Carlomagno bat. Eta orduan, ja juten da bere indarkeria osoz, eta hau onartezina da, joaten zaio Lupus honen gana, joaten da egiten du indar erakustaldi bat, eta esaten dio. Entrega idazu, Unaldo hori edo bestela zuk pagatuko duzu. Orduan, Lupo bigarren honek entregatu egiten dio Unaldo. Orduan, baitare esaten dio men egin behar diola, Carlomagno hori, Lupo honek, berretxi egin behar dula bere obedientzia, eta orduan, joaten da, pasatzen du Garona, Lupo honek, Lupus honek, otsoak, pasatzen du, eta frontiak musea da. Frontzak. Gero frontzak, domani bat zer, horri bat, borderetik gertu eta dauka muño bat, eta esaten dago zeukala, sortu zuen, momentu horretan, sortu zuen
Karlomagnok bertan gotorleku bat, Frontiacus. Alegia, frontea. Beste, egia da, beste batzutan agertzen dela Frantziacus. Hor dago alternantzia, gutxienez hirutan agertzen da, batean Frantziacus eta bestean Frontiacus, frontea bezala. Orduan, badirudi, Baskoniako dukerriaren arreglo batera heldu zirala, men egin zuten Lupus, men egin zuen, onartzen du olako konponbide bat, utzi nazazu pakean, hause ematen dudala konponbidea, Lupusek esaten dio utzi nazazu pakean, nik onartzen dut zuzealela nolabait ere errege, baina nik autonomia bat gordeko dut, eta nik ez diet lagunduko Akitanian erreboltatzen direnen. Eta, bueno, hitzarmen horretara agintzen dira, jarraituko du Lupus horrek agintzen Garrona zegoaldera. Gero, daukagu, 789an lehenengo aldiz agertzen dira Navarri hauek. Oso lurralde zabala da. Eta, ja, nolabait ere hauek kontsideratu izan direla, hitzarmen horietara bildu ez ziren periferiako beste baskoi horiek. Eta hauek hasten dira ja beren jurisdikzio bat, edo bere kasa hasten dira, pentsa daiteke ja orduan hori dirala Pirineo zegoaldekoak edo. Eta ez dute bat egiten hitzarmen horiek. Eta bueno, hemen hasten da, ja beste etapa bat, hau bukatu da ja Akitaniako gerra, eta arrezkero baskoiak beti dira Garrona hegoaldekoak, Baskones edo Baskonez, eta bueno, Karlomagnok bere anaia badirudi hil egin zuela, pozoitu egin zuela, Karlomagno ja bakarrik geratzen da, bera, errege, eta egiten ditu aliantzak lotu gehiago Erromarekin. Gero ja, beste kontu bat da, eta hasten da nolabait ere jurisdikzio arazoak pixka geroa oraindik ez, baina Lupo baskoien dukearekin hasten dira, pixka urte batzuk pasatare. Eta horixe da, mila esker. Galderari? Bueno, horre oso luzea izan da, baina errudun hau da, luzatzeko gehiago eta orduan azkenean asko luzatu dut. Eta, bueno, pixka dinastiak kontatu izkizuet eta hori asko, baina, gero zela zuen detaile, beste detaile batzuk, Akitaniako gerra ere luzea da, eta gauz asko daude bertartean, ez? Eta, bueno, galderarik norbaitek bali badu, edo? Interesgarria, galderazkai, komentari hasierako Nobel Populaniaren mapa eta ikusi dugunean, hain zuen kointziditzen duela, lehenik Nobel Populania izan zela gero Baskoniako dukerria hor errotu zen eta lurralde horretan hain zuzen ere aintzinaroko euskal inskripzio konzentrazio handiena hor dagoela. Garrona eta Adurreko goi arroetan. Horregatik, gure gaur egun historia ez da inoetzen baten, guri kasi ez denuen hori eman, baina ze importantzia duen eta zuk esaten duzuna, ze morroi garen historiografia espainolarekiko, kasi hor konsideratzen dugu Frantziako historia da eta ez dugu ezer ikusiko, eta hain zuzen Euskal Herriarentzat, Euskal historiarentzat bere biziko importantzia du eskualde honek eta hor gertatu zena. Eta pixkat, beti nik ere trasladatu izan dudana da olako ikuspegi dinamiko bat eta poliedriko bat, ez dena bipolarizatua eta nolabait ere beti ikuspegi ere ezagite betiko kategoria batzuk errepikatu iten dira, baina nolabait ere Pelaiok erabaki zuen Espainiarren aita zala eta denak Espainiarren zuten eta mugimendu teleologikoa determinista bat, historiografiak ezartzen duena, alegia, eske azkenean dena bideratua zegoen naturaz nolabait ere hala behar zuelako Espainia sortzera eta Frantzia sortzera. Eta ez da. Tartean daude episodio traumatiko izugarri pila berez
joera ari izan beste alde batera, baina momentu batean gertatzen da olako zea traumatiko bat eta kolpe bat jotzen du historiak eta beste alde batera hasten da batartan daudela olako ekintza militarrak, ezta. Carlosek ehundoko indar militarra zuen, erabiltzen saritu egiten zituelako bere generalak olako disiplina zorrotza ezarri zuen eta saritu egiten zituen bere buruzagiak eta gero baita ere incluso bere buruzagiei Elizaren burrak ematen zizkien zintzoak izan ezkero. Gero egia da oso sistema administratibo eraginkorra ezarri zuela, batzeude baita ere misiak direlakoak, misiak ziren tokira joten ziranek egiaztatzera benetan kumplitu egiten zara esan dako, erregeak, handik erregea da, gero emperadore bihurtu da, esan dako. Eta sortuko du areago, egingo du momentu honetan erreforma ortografikoa. Erreforma ortografikoa importantea da, eta nolabait ere dokumentuen kronikak egiten hasten dira. Kronikak azkenan egiten dutena da, Franco-Karolingioen boterea justifikatu historiaren aldetik. Noiz sortu ziren, eta dena modu eder batean kontatuta, askotan erabiltzen duten aia kroniketan, ez dakigu gauza batzuk ez dira agertzen. Eta ez dira agertzen, eta gero momentu batean igual norbaitek aipatzen du, eta ostras, hemen, zeo zer gertatu zen. Baina lehengo horren aurreko dokumentuek ez dute aipatzen. Orduan, eskutatzen dira, Isidoro Sevillakoak hasi zuen estilo batean, aditzen da bregitas. Gauza kontatzeko oso modu zibilinoan nolabait esateko, aipatu beharrean deskribatu beharrean, ez? Eta igual, ekintza politikoak edo gizartekoak edo pixkat deserosoa dianak esateko zuzena aipatu beharrean, igual esaten dugu eta oso gaiztoak ziren. Eta ez? Hasiko dira literatura handi bat jorratzen eta zabaltzen monasterioen bitartez, Beneditar monasterioa, zehazki, eta erreforma ortografikoa egin zuten. Erreforma ortografiko horrek esan nahi zuen norberak ez zuela askatasuna aginduak interpretatzeko, ze oso argi dago hemen zer jartzen du. Orduan, bai disiplina, bai administrazio eta bai agindu militar konkretuen aldetik, hor oso ondo jartzen du, eta ies egitea zailagoa da. Eta gero, latina, hasten da sartzen, latina da jainkoarekin komunikatzeko hizkuntza, nolabait ere, eta hasten da nolabait ere hierarkizazio bat sortzen, eta benetan boteretik gertuago, boteretik hurbilago egoteko aukera dutena dira, latina ere hitz egiten dutenak. Eta besteak pixka bazterrera geratzen dira. Hori oso beran dute. Eta, ustu legortu zaidala ez darria, Markatu? Hori galdera, ipamen baldezterik, ez? Lehena itxatu duzuna zu, baina azkenean emoten dago, dala Erromatar imperioa jausten denean Erroma, mintzan Mendebaldeko imperioa Erromatara, zuka itxatu duzuna. Gu beneko bagendu gure historiografia partikularra egin, frantziarrak eta espainiarrak egin den bezala, bai esan gaike garala Erromaren ondoreko inordeko, ez? Bai Baskonia, bai Akitania, Euskal mundua esango genduna, ez? Osa, Erroma defendidu gendunak nahiko bagendu pixkate delan, ez? Momentu bakoitzak erabiltzen du momentuko bere, ez? Bera komeni zaiona garen alde. Momentu horretan, Baskoiak dira gu gara Erromatarrak, eta de hecho, hau gertatu da gero, 800 urtean erabakigarria da, porque ya emperadore, Carlomagno emperadore egiten da. Bada, Elizaren eta Erromatar imperioaren ordezkaria bihurtzen da, eta bera, nolabait ere, kristauen erresuma zabaluko du lurran. Eta orduan esan dute, orain arte, gu esanez beti Erromatarrak ere ala eta guain hauek etortzea, orduan ja hasten dira Euskaldunak ere barbarizatzen, hasten dira. Eta Euskaldunek bere, lehenengo aldiz, ez dakit hipotesioa da, beti ere, lehenengo aldiz hasten dira euskarazko izenak orduan hasten dira agertzen, momentu honetan. Eneko eta Ximenez eta holako. Ordu arte, beti hartzen dira latinezko izenak, eta adibidez, Luporen buruzagi militar nagusia, Adalariko delako bat, agertzen da, eta ez dugu,
ematen du dela edo godo jatorrikoa edo frankoa, eta momentu batean dokumentu batek esaten Kuyuzdan Uaskoniz. Esan edula, baskoia zena. Baina adalariko izena du. Garai hartan, gauza bada paperean nola agertzen da, eta gero benetan zer dagoen atzean, eta prestigio kontuak, eta momentuko baita ere sinergiak zeintzuk ziren. Orduan, momentu honetan ja, bai aztena aldatzen atzen dira Eneko agertzen, Ogako Ximeno, eta beste batzuk. Ikusten da orduan dala, ja argi dago ez gaituztela mundu erromatarrean nolabait ere, ezin dugula aurkeztu burua, potentzia Karlomagnorena izugarria zen, bertako aita santuaren paktu bikoitz baten bitartez, nik laguntzen dizut eta zuk laguntzen dauzu izuten paktu bat, eta ja, bera onartu zuten enperadorea zala, erromatarren enperadorea. Orduan, zure etxaian erromatar deitzen denean, ez du zentzurik, eta zu baino askoz boteretsuago denean, ez du zentzurik zu erromatar deitzen jarretzea, baizik eta errebindikatzea zu benetan zarena, zure izenekin eta hori. Ordu arte, Tomas Urzainki eta beste batzuk ere, esaten dutena da, ordu arte Euskaldunek, baskoiek, Igonek esan duen bezala, Aintzinako Erromaren legitimotasunaren jarraitzaile bezala aurkezten zuten bere burua. Natiboak, natibismoaren inguruan eratzen da baita ere, estatu bikoitz bat izan zitekeena, baina heldu etzana, Akitania eta Baskoniaren arteko. Garonatik egora euskaraz egiten zutena, eta Garona eta Akitania artean egiazko latinoa, hizkuntza bezala hartu zutena. Bai, nik alare bainik uste dut pixka, ez dakigu oso ondo, badakigu adibidez Asturia aldean eta hola, eta Galizia aldera daño, oraindik hor ez dago oso argi, 700 urte inguruan pixka lehenago oraindik aipatzen diran izenak eta hola ez dira latinoak ere, oraindik latinoak segurazki itzingo zuten Peninsula Hegoaldean edo Erdialdean, baina, onartu egiten da Iberiera eta Euskararen arteko ez da ondo bereizten, baina izenak eta hola 8. mendean Kataluniakoak oraindik, eta hor badaude Abadal eta beste batzuek esaten dutela, transizio bat egozela katalanera zuzenean Iberiar Euskal sustrato batetatik. Eta 8, 9, 10, 11. mendea arte Euskara gero eta gehiago onartzen da, badaude autore batzuk, paiarseraino hitz egiten zen. Eta egia da, izenak garai hartako 8. mendekoak bera eta dira silabairekiko izenak dira euskarazko sona handia dutenak, garai batean euskara justo zer zan eta iberiera justo zer zan, igual izan zitekeen iberiaren aztarnak, baina bien arteko lotura oso sendokoak euskara eta iberieraren artean. Iberiera da pixkat, Ebro inguruko, hau ez da nire espezialitatea, baina, ekialdeko zati hori Mediterraneora. Montpellierren ere agertzen dira bertako hauari geraia erromatarren gara, bertako temploetan badaudela ninfa batzuk eta ditzen direla niskak. Montpellierren. En fin, justo beti ere pentsatu behar da euskara gaur egun pentsatzen dugu bezala, asko zabalagoa eta sustrato oso zabal bat, eta garai hartan ez zirela igual haien artean ere hizkuntza edo kultura berekotzat hartuko, erromatarren garaian diot, eta pixka geroago ere bai. Badakigu 8. mendean lehenengo aldiz agertzen dela euskara hitza, eta hori da Montzonen beraz Kataluniako mugatik gertu, eta musulman baten izenean. Himne euskara, esaten da daukala, eta ez dugu gogoan izena, baina abizena himne euskara. Alegia, euskalduna. Euskaldunaren, esaten da, euskara, kasu horretan esaten dut euskaldun. Orduan, euskaldunaren semea. Himne euskara. Eta hori da, euskara hitza agertzen da lehenengo, argi eta garbi, agertzen da lehenengo aldia. 8. mendean. Eta hor postulazio bat dago, nolabait ere, euskal dialekto edo hizkuntza
bueno, hain desberdinak ez ziren horiek, batasun bat egotzela 7. mende edo 6. 7. mende inguruan, ordutik aurrera euskara orduzkeroztiko hori da. Hori ja ez da ni espezialitatea, baina daude batzuek nahi, ez dakit hain beste. Bueno, mila esker eta gustu bat duzue ben bizpairu zea da. Bueno, pues, eskerrik asko eta honek ja atia ireki utzi dugu, gure 3. eta azken ekitaldirako. Izango da Orreaga edo Errozabal beharko nuke, baina ezagunago da gure artean edo jende artean Orreagako gure zela 756ko famatu hori eta gurekin izango dugu Xabier Beiruko